EHUko ikerlari proiektora naiz, eta hemen Oiarganeko gotorleku karlistan enduzketa arkeologiko bat garatzen ari gara. Arkitu ditugun material gehienak honakoak dira. Hau, Mauser zorro bat da, badirudi hori perkutidua edo dagoela. Eta ere, honako piezak, kargadoreak sartzeko balio zutenak. Hemen kartutxoak jartzen ziren horrela, eta fusilean sartu eta hau kanpora joaten zen. Artilleriazko proiektil baten pieza da. Hemen, hau honela joango zen, hau izango zen proiektilaren punta, eta hemen beste guztia egongo zen. Hori badirudi artilleriazko pieza kalibre handikoa izango zela. Abankargako balak, hori berunezko pilotak direnak, oso simpleak, eta batik bat hori. Badirudi, Gerra Zibilean, gotorleku karlistaren azpiegitura originalak edo, eraldatu zituztela bastante.